Santa Mariana beste urte betez. Gaurko honetan gonbita berezi bat egin nahi dizuegu, zeren badakizute herri honetan erabaki garrantzitsuenak mai baten inguruan ematen dirala. Restaurante bateko mai batean. Hor erabaki zan HTA, metroa, arrauskailua, zurreolako faroletan zapia jartzea, dena hemen erabaki zan. Orduan horretarako, ba, BCC-ek, baskulinari zentzerrek, otordu berezi bat prestatu digu. Baina lehenik eta behin, otordu bat baino lehen, gure apaiz jaunaren bedeinkapena jasoko dugu mesedez, apaiz jauna. Etorri, herri hemen daukazu! Gerai, senyor, Aupa. Bueno, así aurretik, bedenka ezagun padre nuestro batekin, San Mamesen egiten duten bezala. Baita ere. Padre nuestro que estás en los cielos. Prekupatuak gaude, jaun andreok, azken aldian, trans eta homosexualen kasuak gora doaz. Oso prekubatuak gaude, benetan, da zerbait lazgarria jainkoak egin gaitu ondo. Zergatik nahi dute aldatu, zergatik nahi dute aldatu. Hemen bitu gara, bazka solidario, solidario ez dakit, pero, bueno, bai, solidario, no, porque gu solidario gara. Bazka solidario honetan, transgenikorik ez, hori ez. Transgenikorik ez? Transgenikoak... Transsexualak ez? Como se come eso? Only children! Zula sai ere! Sube, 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 sube! Calma, amigo! Pregumatu a gaude hor pirate! Emakumez beteta Morea, ¿qué es eso? Emakumeak, emakumeak babesten, ¿no? Betako giz... Epatzea zu boia mikrofon hori. Piratak dira etxaiak, hor, beraien artean, revolkandosi, revolkandose, titi, me pregunto si tenia una novia. Hoy una, mañana otra, pero no hay boda. Zer gertatzen ari da. Benetako familiak galtzen ari gera, galtzen ari gera, ez, arriskuan gaude. Arriskuan gaude, gu, gente ona, familia ona. Transgenikoak ez eta transexualak bai, ke está pasando? Horror! Tomate de la huerta bai, transexuale. Si dos manzanas se juntan, da un manzano. Si se junta la manzana con la pera, queda nada. Zer gertatzen ari da. Prekubatua gaudea, baina guk salbatuko ditugu. Salbatuko ditugu, batzuk diote, oh, bai, transexualitatea mutilatzea gaizki dago. Ez, eta dirudinez homosexualak rekonduzitzea gaizki. Toi está pasando aquí. Nik lortu de programa bat, hiru pertsona salbatu ditut. Nik! Eskerrak gaurko egun honetan, zue bezalako familia ona. Heterosexualak dirudinez gaizki dagoela esatea, ahora no se puede decir nada. Heterosexualak bi seme alaba minimo oso ondo. Prekubatuago da hezkuntza sistemak.
Munilla, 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 Munilla. Barkatu, Munilla, Arron, eskerrik asko urte guztia hauengatik, maite zaitugu. Momentu polita upasa, eta gero esan bezala, otorduarekin hasiko gera eta Donostiari eragiten dioten gai garrantzitsuenak jorratuko ditugu. Adibidez, trafik. Egoia, trafikoa es un desastre. Entonces, Marisol! Marisol! Marisol. A ver, Marisol. Tráfico azul de conto. ¿Estamos? Vale. Venga, ¿eh? Al de zoom. Esta es el pasatzen. Peso es un escudado. ¿Vale? Venga, Marisol. Adibidez,
abordajetan gelditzen diran resto guztiak ikusteko submarino bat! Eta horrela turistek ikusiko dute Donostia gainetik, baina azpitik baita ere! Emozionatzen naiz nire proposamen propioen. En fin, bueno, ze, odan zukezak azu ez dut, ze? Tanta estrella, tanta estrella. Marisolek eukide bidea bat, edo nik, eta diru ateratzeko, ze, impostoarena mierda bat. Goia, edo. Aldatuko ditugu Donostiako izenak, bale? Orduan, hasiko gara Urgulekin. Urguli aldatuko diogu izena, diru ateratzeko. Ideia bat eukidet, ideia bat eukidet. Marisolek dauka ideia bat, itxoin, Marisol. Venga, baitira. Esatea, Sagrado Corazón beharrean, Amaia Sagrado, Sagrada Amaia. Oso, no, proposamena gordeko dugu. Ez dakit hiritarre ilusioa handia egin dien edo ez, gero, bozkaketan, bozkatuko dugu, Ikusiko da. Urrengo proposamena? Bueno, Sagrado Corazón de Osborne. Sagrado Corazón Heineken. Urgulek beste turismo eredu bat behar du, eta ez, polborinera igotzen dian rastafari eta perro flauta. Beraz, bozkatu egingo dugu, ez dezatela esan ez gerala demokratikoak. Sagrado Corazón Amaia zeinek nahi du? Eta jartzen maregu Jesucristo ordez Amaia Montero? Ona zera, Odon, ona zera. Beraz, berri, zeinek nahi du Odonen proposamena? Zer marketing hori? Amaia Montero ordez jarriko dugu Heineken botila bat, orgoian, Basoak betetzeko! Eta azkena, Urgul Osborne! Zein egin nahi du Urgul Osborne? Bueno, Marisol... Nuntza ode, Marisol? A ver,